Ona ber jokin. Galetzen direzun ariketan, agertzen dira hiru eta hiru ariketa egiteko. Danetan dira zatikin arteko eraiketak. Bueno, hemen trukua da jute egiten astiro, pausuz pausu, behar den ordenean agertzen diren eraiketak. Bueno, lehenengo ariketan agertzen dira parentesis batzuk, zatiki batzuk bide hartzen, parentesis barruan kenketak edo batuketak eta berreduraren bat. Ze orden jarraitu behar dugu? Bueno, ordena da, lehenengo parentesis barrukoak egin. Kasu honetan, hau, eta hau egiteko MKT egin behar dugu. Zatiki bat eta zenbaki baten artean batuketa edo kenketa bat egiten denean, izendatzaile komuna egin behar dugu. Kasu honetan, lau laurden, ken bat laurden, gertzen da, hiru laurden. Vale? Bide batez, jake hau egin dugun barrukoa, beste zeo zer honekin zer ikusirik ez daukuna, edo honekin eraginek ez daukuna, aldugu egiten, joan, hau da. 3 sortziren bider minus bi, plus bider minus geratzen da, eta geratzen da 6 sortziren, edo simplifikatuta 3 laurden. Vale? Ados, lehenengo hasi gara egiten, hau. Vale? Kopiatu beste guztia bardin, eta aprobetxatu dugu, hau zeia egiten gabizela, hau ere egiteko hemen. Vale? Gauza bi batera egiten hastatzen bazara, hasten zara egiten hau bakarrik, honekin amaitzen duzunean, bidertzen duzu hau. Alda neurrian beti simplifikatu behar dugu. Vale? Beraz, hau honeaz 3 laurden geratzen da, amengua, eta gero hemen ken 3 laurden. Bueno, orain, hemen zer da lehen egin behar duguna? Berbi. Vale? Beraz, 3 laurden berbi, egin bera izango dugu. Vale? Fikatu mazera nik egiten izan da, hemen dagoena, hemen kopia. Vale? Bueno, berbi eta berbi egiten badugu, orain hauek bidertu. 2 bider 3 berbi, eta 3 bider 4 berbi. Eta hau simplifikatu ingo dugu. 3 berbi eta hemengo 3a, berbi eta 3 desagertzen dira, ze 3 berbi bakizu direla 3 bi aldiz agertzen direla bidertzen. Zatitzen dagoenez bat, geratzen da bat goian bakarrik. Eta 4 berbi 16 da, eta bi honekin, hau simplifikatzen dugu, eta hemen 8 pintzen dugu. Vale? Bi 16ren edo bat 8ren gauza bera da. Beraz, geratzen dira 3 8ren. Orain, kenketa hauek egiteko izendatzaile komuna egin behar dugu. Zein da MKT? 4, 8 eta bat, 8. Orduan danetan ipintzen dugu 8, eta da 8 bidero 24, goikua bardin, ken, eta hau lau degonez biterbi egin behar dugu goikua, ken 6. Eta 24, ken 3, ken 6, 24, ken bederatzi, 15 sortziren. Hau ezin dene simplifikatu, amaituta. Bigarrenean, daukagu berriro zatikin arteko eraiketak, kasuetan ez da agertzen berbi inun, baina agertzen dira batuketak enketa batzuk eta bidereketa batzuk. Nondik hasiko gara? Betiko moduan, parentesis barrukoak egiten. Lehenengo hau, honetarako izendatzaile komuna egin behar dugu, berriro 20 izango da izendatzaile komuna, beraz, peitu hemen txartu kopiatu duenik, hemen 17 ken 20. Vale? Edo txartu kopiatu hemen 11 san, parkatu, behatuko. Bai, 17 san, 17 ken 20, vale? Eta gero, kenketa honetan berriro, hemen agertzen kenketa honetan, daukagu, izendatzaile komuna izango da 3, eta da, honek daukonetxe izendatzailea ez dugu modifikatzen hau, eta 3, bederatzi pintzen dugu. Bat, ken bederatzi. Kenketa bi hauek egin. Eta da, -3 eta -8. Orain, daukagu, -3 sortziren, bider, 3 ken, 3 bosten, ken, -3 geiren, bider, -8ren. Hau,
egin behar dugu lehen. Eta ditugu biderkaketa bat, eta ditugu bi zenbaki negatibo bidertzen, baina hemen beste ikur negatibo bat. Beraz, minus bider minus plus geratzen da, eta bider minus minus. Hau da, hiru minus bidertzen direnean, emaitza geratzen da minus. Beraz, minus ipintzen dugu hemen. Bale? Bueno. Eta geratzen da, hiru bider 8 goian, eta behian 20 bider 3. Simplifikatuko dugu hiru hiruaz, eta 8 eta 20 ere biak aldira egin zati 4. Beraz, hemen geratuko da 2, eta hemen geratuko da 5. Beraz, 2 bosten. Bale? Bueno. Simplifikazio hori egiten dugunean, hasten gara, barruko kenketa egiten orain, eta amaitzeko bidertzen honeaz. Kenketa honetan, izendatzele komuna 5 berriro. Beraz, 5 bider 15, eta bi hauetan ez da ezer egiten. Vale? Konturatuko bazinean, 3 bosten eta 2 bosten kentzen dira minus 5 bosten, hau da minus bat, hemen dagoena, errezago izango zen. Denaen logikoena zeuek ziurazki ingo zenuketena izango da, hau, prast, holanik, ez? Bueno, kenketa egiten dugu, eta ja 10 bosten. 10 bosten bai epina dugu bidala. Bai, orrun, minus 3 8 bider 2, azken fian da, hau goikuaz bidertzen dugu, eta da minus 6 8 simplifikatuta minus 3 laurden. Bueno. Eta amaitzeko azkenengoa C. Bueno. Zeren kasuan, zer daukagu? Daukagu zatiketa bat idatzita holan zatiki moduan. Bueno, ezingo dugu, goiko guztia egin, beko guztia egin, eta maieran goikua eta bekua zatitu. Kasunetan geratzen dira zenbaki potenteak, handiak. Bueno. Bat, barruko kenketa lehen, hau. Gero, egingo dugu, hauze, bider bat laurden, eta amaitzeko kenketa. Vale? Eta behian berriro, lehenengo kenketa, gero bider hau, eta gero batuketa. Vale. Barruko kenketa, MKT 15. Izan zele komun 15. Beraz, goikua bider 3, behatzi, ken bi 15, eratzen dira, 7 15, hemen daukagu. Behian, jongo gara egiten bekua. Marra, goikua egin zatitxo bat, behian egin beste zatitxo hori. Hemen izendatzen lekomuna zein da, 4, ez? Beraz, bat biren edo bi laurden barreina berez, bi ken 3 laurden, hau da, minus bat laurden. Kontu zenbaki negatibo geratzen dian hemen, ze minus hori ez da jan behar, vale? Minus bat laurden. Lau bidertu behar dugu orain bat laurden eta 7 15, kasu honetan ezin da simplifikatu, beraz bidertu behar dugu. Eta lau bider 15 60, beraz goian geratzen da 3 ken 7 60-ren, eta behian lau honea simplifikatzen dugu eta ken bat 15, da 6 ken bat 15 geratzen da. Goian 60 da izendatzen lekomuna, 180 ken 7 173 60-ren, eta behian 25 da izendatzen lekomuna, bider 6 150, ken bat 149 25. Orain, zatiketa hau, aldugula ipini, hau bi puntu honeaz eta gurutzatua bidertu, edo, gogoratu, holan ipintzen ditugunean, dila muturrekoak, goian ipintzen dira bidertzen, eta erdikoak, behian ipintzen dira bidertzen. Vale? Orduan, simplifikatzen baditugu, hau eta hau zati bost aldire egin biak, simplifikatzen dugu, eta gero ja bidertu hau honeaz eta honeaz. Eta geratzen da hau.